Kaixo, oraingoan, kurtsoan zehar erabili beharko dituzuen beste zerbitzu batzuk azaltzera pasako gara. Lehenbizi, intranetaz arituko gara. Berau, erabiltzaileen barneko portala da. Bertan, zerbitzu asko aurkitu ahal ditugu. Bertara sartzeko, interneteko nabigatzailean https://intraneta.eps.mondragon.edu/campus zuzenbidea jarri eta bertara joan. Beste kasuen antzera, zuen erabiltzaile eta pasaitzarekin balidatu beharko zarete. Behin bertan egonda, ikono handietan akzeso azkarrak dituzue, eta menuan sakatuta portaleko aukera guztiak agertzen dira. Portalaren bidez, fakultateak eskaintzen dituen zerbitzu ugarietarako sarrera bidea ematen da. Adibidez, ikasketa informazioa. Moodle. Azken honetan, zerbitzu hau asko erabiliko duzuela aurreratzen dizuet. Zuen baliabide akademiko guztiak bertan zentralizatu eta kudeatuko baitira. Asignaturak, kurtsoak, ariketak, baliabideak, lanerako eguneroko erraminta izango da. Intranetean ere, ordutegietan, zuen klase ordutegi edota gelen erabilera ordutegiak kontsultatu ahal dira. Baita egutegi akademikoa ere. Intranetetik ere, gure Gmail postontzietarako sarbidea izango dugu, eta hainbat lantalde eta batzordetarako sarrera. Adibidez, euskara batzordea edo emeukide, ikasle hoien elkartea. Esan bezala, Moodle plataformaren erabilera handia izango duzuenez, bertan ikusten duzuen bezala plataformara sartzeko honako esteka jarri behar duzuen nabigatzaileetan. https://moodle.mondragon.edu/mgep. Moodlera sarrera interneta duen edozein ordenagailu eta lekuetatik baimendua dago, etxetik, parketik. Hemen ere, zuen erabiltzaile eta pasaitzarekin sartu beharko zarete. Froga ezazue mesedez. Bestalde, aipatzea merezi duen beste zerbitzu bat sekretaria virtuala da. Bertara sartzeko https://idazkaritza.mondragon.edu/mgep. Estekaren bidez egin behar da. Hemen ere, leku gehienetan bezala, zuen erabiltzaile eta pasaitzarekin sartu behar duzue. Sekretaritza virtualean, formakuntzatik kanpo dauden informazio eta kudeaketak egin ditzazkezue. Adibidez, matrikularen egoera kontsultatu, nota kontsultatu, eta ziurtagiri ezberdinak eskatu. Sekretaritza akademiko fisikoaren konplementu garrantzitsua da.